oso ordu gutxi falta dira hauteskunde kanpaina hasteko eta hemen bilduera hauteskunde kanpaina horretarako azken neurriak eta azken erabakiak hartzeko. Datorren uztailaren 12an bi ereduren artean aukeratu beharko da. Eusko Alderdi Jeltzaleak ordezkatzen duen eredu zaharkitu baten artean eta Euskal Herria Bilduk ditugun galdera berriei erantzuteko proposatzen duen eredu berriaren aurrean. Queremos debatir con Iñigo Urkullu y siempre que él esté también estaremos nosotras y estaré yo misma para mostrar a la ciudadanía cuáles son esos dos modelos diferentes de una manera democrática y transparente.